Lehen hasieran esan dugun bezala, gaur postren inguruan jardungo dugu, eta hortarako aurreneko errezetengo duguna da, nahi izan du pixka danetik zartu. Oso ondo, bai. Gehienaz, postre mota pila bat daude. Izugarria, baridadia izugarria. Hori da. Eta ingo duguna da, udareak ardo beltzean arroz esnearekin. Orduan bi gauza ingo ditu. Alde batetik, dauzkago hemen, udareak, kanela, limoi, naranja sala botako diegu, eta azukria, eta noski, Errioxako ardo beltza. Eta ero arroz esne bat ingo du. Eta hori arroz esnea zuretzako da. Bai. Eta hortako mentu gaiua, hemen berak esate izutena. Osaia berdituguna, arroza esnea da. Irakurtzen jakin behar da, Eta erderaz, hori daukerrena. Euskeraz, hemen di termomisiakoei euskeraz ateratzeko gaiua. Holan erderaz ondo, ez gana funtzionatzen ez dugunok, funziona ez dugunok egiten. Funtziona. A ber, koloke la mariposa. Hau da, tximeleta sartu. Bai, eta zein da tximeleta, hau alda tximeleta. Eta nu sartzen da, idearik ere. Tximeleta berak, eta horrela, barruan sartzea. Gero, urrengoa. Esnea. Jair, zure utzik bizut. Hala, esnea, gero uste dala... Hau zer da, pustua zerbait egiten dudala ikusteko. Jendeak badaki ez dudala ez zer egiten. Antiguoko lagun guztientzako Javierrek egiten du. Barrura bota berda. Bai, mesedez. Dena bota, eta gero hemen pixua dauke, baina, bueno. Olako eta nik hemen esne fresko erabilut. Behiana. Hor ere, hor behi izango genuke, baina, bueno, itzengo dugu. Behiana, baina badaude esne batzuk saltzea dituztenak dendetan eta askotan arate egiten daulan esne freskua. Behiana, oskailuetan saltzen dena, ez betiko. Eta nik aukeran olakoa eta osoa erosten baduzue, olako arrautz esne bat iteko, arroz esnea iteko aldea hobeto. Nik aukeran hori gomendatzen dut, Bai, esne oso ez da gehien saltzen dana, erdi gaingabetua edo deskrematu, semidesnatatu hori da gehien saltzen dana. Eta gero beste ura, ur txuria da bestea. Bueno, bai, bestea da. Bestea hobe espalego, baina, bueno. Bai, ze hori nola kentzen diet, Bakizu nola kentzen diet? Bai, denak kentzen diote eta azkenean esnerik ez dauka kasi barruan. Zein da esnearen ezaugarria, dituen proteinak eta proteina horien konzentrazioa eta oreka eta hori dela. Orduan, azten bazea kentzen. Askotan arrazoia hundirik gabe, badakigu kolesterola eta jendeak adinan aurrera doan bezala problema dituela... Baina ez da hobeto oso hartu, baina pixka gutxixo hartu eta listo? Ez, konzentrazioan egia esan, kentzen baldin badiozu, igual kalte egiten izun zerbait kentzen diozu. Baina askotan jendeak, gero hitz egingo dugu intolerantziekin eta jendeak dauzkan mitoak izugarriak dira. Mitoak edo uste faltsuak eta propaganda dago beti nahi dezuna frogatzeko. Zuk behar baldin badezu frogatu edo argumentu bat euki esateko edo zer gauza, zoaz Googlera eta Googleen aurkitzen duzu edozer. Baina aurkituko zuzune beti txarrako. Hori da. Orduan, eta gero, horretaz baliatuz propaganda komertziala oso abila da, envoltorio poli bat ematen dio, kolore berezi bat ematen dio, aitzaki beti bilatzen du talde bat objektibo bezala ondo datorkiona, eta aitzaki horrekin, ugaritu dira light gauz produktuak, ondo dago, arrazoia baldin badaukazu light produktuak hartzeko, baina gero ikusiko dugu zer da light, gero ikusiko dugu, ez da. Horrela, esne naturala osoa edatetik hasi ginen erdi gaingabetua ez, baina erdi gaingabetua hartzen, gero azkenean bukatuko dugu esne vegetalak hartzen, oiek badakizu debekatu euki barko lukete esne esatea, ditu jozu nahi dezun bezala, oiek ez dira. Bai, Alemanian hasi dira usteot, oso ondo. Hamburguesa, ezin zaila, tofu hamburguesa ezin da deitu. Noski. Seitanesko saltxitxak ezin dira. Saltxitxa dira, eta tofua da, baina tofuarekin eta ez dakizerekin ez da egiten tofu saltxitxa bat, edo tofu hamburguesa bat. Eta esne vegetalekin berdin gertatzen da. Berdin gertatzen da. Baina, bueno, hori... Bale, hau, martxan dago. Antiguotar guztiek, Javier Agirrek, hemen zuen aurrean, arrozazio bat egingo izue, puntu zoragarriarekin, eros jarritza zuen, holako aparai bat etxean. Bueno, eta ni bien bitartean hemen, udareak ingo ditut, udareak, makatzak, madaria, ardo beltzean. Hortako ingo ditut, zuritu, eta kanela, laranja azal pixkatekin, eta azukrekin, eta ardo beltzakin. Irakiten jarriko ditut, eta gutxi gara bera, ordu udarean tipuan arabera, ordu bete, ordu eta piku tardatuko izue. Jun laban batekin hori,
ikusten puntua nola daun, eta listo. Normalean udare hauek osoak initen dira, surtaita guzti, baina nik kendingo diot, erdiko asia eta ana, eta zerga behingo, baina bueno, hori zuen esku. Bueno, postrea, deserta, azken burukoa, horbe izenekin jazten magara, Javier, txorien emagizu esuek kuyatxoak eta... Bai, txorienen eta hemen Euskal Herrian oso disiplinatuak era, eta esaten digutena, baina postrea egia da, jatorriz gaztelaniatik hartutako hitza dela. Baina onartua dago, ez? Onartua dago, bai. Baina onartua dago esanaz gaztelaniatik hartutako hitza dela, eta iparraldean deserta maila berean onartuko izateke, frantsesez desert esaten dalako, baina ez hasi mesedez azken buruko eta mai buruko eta horrelako engendroekin, ze mai burukoa beste gauza bada, azken burukoa ez doka zerikusirik janakin da postreakin, orduan. Ez bazizu gustatzen postrea, basmatu hobea dan zerbait, baina postrea da guk hemen hegoaldean behintzat, gehienontzat. Eta gero hegoalde eta iparralde kontu horrekin ere, ni badaukat lagun bat, garai batean pentsatuz, hemen hegoaldean basoa, edalontziari basoa nola esaten diogun, baina hori espainola da, eta iparraldean ber nola dan frantsesez, berra esango ote duten edo, joan zan behin ziburu aldera eta hasi zan, nola eskatuko ote zuen baso bat edo baso bat ardo edo, eta iparraldekoak entenditzen zion primeran basoa esatearekin, da ez. Hombre, orduan, esatea iparraldean ez dutela postrea ulertzen, baliteke, iparraldean ego, baina guretzat gaurko gaiaren inguruan ze esango genduke, postre. Nire ustez argi dago, euskaraz esan behar dugu, euskaraz ondo hitz egitea gauza bada, baina purismoak eta garbizalekeri horiek gehiagizkoak dira. Azken buruko eta mai buruko ez behintzat, Gaur postreak ingo ditu, Javier Aguirre. Bai, nahi mesedez. Bueno, postreak, bai, ez... Nola, bai, ez. Hartu behar da. Hori goxena, aurreko plateren arabera, bai, postrearen ezaugarri bat orokorra eukitzekotan zeko duke, puntu gozo bat duen zerbait, ez? Eta orduan, azken hartzen danez, eta hortik batzuk azken burukoa, tolako gauzak asmatu nahi dituzte, baina aurreneko platera, hasierako plateraren eta gero plater nagusiaren ondotik hartzen danez, aukera ona ematen dizu, puntu gozo horrekin, asetasun sensazio berezi bat emateko, zuk gaur egingo dituzun ia postre guztiak, gazta ez da indultza, ez da ingozoa, baina... Baina, nik iristen magara postre hortara, bai, orduan, puntu gozo horrekin, asetasun sensazio berezi bat ematen dio, hori da, lehenengo puntua postrearen alde, eta bigarrena da, postrea egiten dezunean, ondo kalkulatu ezkero, ze postrea normalean kaloria askotxo eukitzen dute. Hori da nik bilatzen diedan, o bilatu dezaiek edan kalte nutriziaren ikuspegitik, Gero norberaren gustuak eta horiek ezin ditugu hemen kontrolatu, baina guari baldin bagera esaten egunean hainbeste kaloria hartu ditugula eta nutriziaren aldetik alik eta ondoen orekatu eta postrearen aukera egiterakoan, ze jandezu aurretik, zenbat kaloria hartu dituzu, orduan aukeratu pixka bat gutxitxo edo gehitxo kaloriak eguneko maila hortatik ez igotzeko. Postrea bai edo ez, dudarik ez, postrea bai, gaur egun gainera aukera izugarria dago postretan, gaur zuk hiru egingo dituzu, saiatuko zera hiru egiten, baina beste 1000 daude. Liburua daude eta liburuak postrean inguru makarrik. Bai, tarta, gozoekin bakarrik egindakoak 1000 dira, leku batetik bestera. Hombre, gero ikusiko dugu poster guztiak ez direla bata bestea bezin osasungarriak, osea, prejitzerakoan edo frejitzerakoan edo koipea ematen badiozu edo badituzte bere alde txarrak ere. Baina, bueno, kontuan eukita ze hartu dezun aurretik eta zer daukazun esku artean. Nik uste hori jolastea dela, zuke, gaur postre moduan, hau daukagu, arroz esnea, azkenean, horra, azukrea badago, arroza esnean osoa erabili dugu. Baina, bueno, razio normal bat arroz esnearena. Baina egiten badu, egun hortan igual hau jate du, ensala batekin, hasiko binake, eta ero arrai bat jate duzu, eta ero, ez da, inungo... Ez dago inolako problemarik, ez. Galdetzea, ia postrea bai ala ez, kalorien ikuspegitikan bakarrik ez da galdera normala da, pixka bat, zure zentzu komuna baldin badaukazu eta gauzak ondo antolatzen badituzu, ordu hasiko ginak esaten, goizean jandezunarekin eguardikoa baldintzatzen dezu, eta eguardikoarekin gauekoa, baina, bueno, pixka bat, ohiturak eta normaltasun baten barruan ez dago problemarik. Bueno, nik hemen pixka eta salduko izuet, indu dana da, sartu ditut hemen udareak zurituta, azukrea, laranjan azala, kanela eta ardua. Batzuk ur pixka botatzen diote, gero honek
lasai hemen irakiten egongo da, alkohol guztia bapuratuko da, eta azkenean ingo diona da, suabe geratzen da, ur pixka nahi bai diozue, gehitu aldiozue. Hemen ikusiko duzue, sartu hemen, sartu kamera, nola ez dauden erabate estalita orduan junberko dana da, 10 minutu erero, buelta emango jo, sardeska batekin, eta bi aldeak eta ondo juteko. Orduan, komeni da gainean egotea mugitzen ibiltzeko. Bestela, lapiko pixkat txikixagoa hartu, eta listo. Eta hemen honek egiten duena, bera egiten du. Temperatura sartzen dio, mugitu egiten du, baina bestela etxean, arrozesne batean barbadu, betiko era tradizionalean izango zen, lapiko batean jartzea, esnea, kanela, limoia azala eta laranja azala jarri, irekiten hasten da momentuan arroza gehitu, jetxixua, eta ero zu gozoan izango genuke ordu erdi bat ero, gutxi gora era, eta lantzia mehin mugitzen. Gero, azkenenko 10 minututan azukrea gehituko genioke, honi, gero, azkenenko 10 minututan azukrea... Gehitu hartzea. Bai, gero, berak abisatzen du, gelditzen da, eta pin, azukrea gehitu. Bago, beste kasuan izango zen, azkenenko 10 minututan azukrea gehitu, mugitu, eta 10 minutuan jaina gongo da. Batzuk gero, gurina botatzen diote, beste batzuk arrautza. Bai, batzuk... Arroz esneari gurina, Bai, hemen, beti horrezeta honetan, honek daukanen, gurina gehitzen dio, krematxua geratzen da, baina kalorikoki be, asko gehiago egotzen da. Eta lehenko antzinako errezeta zar askotan, agertzen da, baina arroz esnea egin daukasunean, zutatik kendu, eta arrautzako orringo pare bat gehitu. Eta horre beste krematxu punto bat ematen, azkenean gurinak ematen dion, koipea gehitzen diogu, eta baina horre kaloriak... Koipeekin ere egun batean... Hori egin behar du, badauka gaia. Eskaini beharko genioke egun bat koipei, ze koipen inguruan daude mito, izugarri, mito, bueno... Eta gai oso polita da, ze aldaketa euki duten urten poderioz ere bai, koipea garai batekoak eta oraingoak ez dira berdin konsideratzen, berdina dira, noski. Omega 6 azidoa beti izan da omega 6, omega 3 edo transazidoak, baina nola aldatu dan garai bateko ohitura, dena gasak dena ziren txarrak, orain batzuk onak eta beste batzuk ez onak bakarrik eta izan mesedegarriak ere bai, eta gomendagarriak, eta pixka bat hori kontatu beharko genute. Hori txiko beste batean. Bueno, eta mito esan duzula fruta. Frutak ere mito pila daude. Nik entzun izan du, garai batean, baskaldo, jan baino lehenago fruta jateana. Gero ondoren, fermentatu ite, a ber. Hori da, betiko urtero edo aldian behin berritzen dan eztabaida bat. Eta nik gauza bat esango nuke argi, frutak berdin egiten dula bere eragina goizean, eguardian edo gabean. Frutak dauzka ezaugarri erregulatzaile batzuk, ezaugarri nutritiboak ere bai, eta noski, fruta bakoitzak darama bere ekarpen kalorikoa, bere hori ezin daukatu. Baina niri iruditzen zait esatea, goizerdian hartu, edo bazkaldu aurretik edo bazkaldu ostean hartu, edo beste diskusio bada gauean frutak gizentzen duen edo argaltzen duen, edo horiek, iruditzen zaizkit, niri behintzat iruditzen zaizkit. Kalori berdinak izango ditu. Berdinak ditu. Orduan, egia da frutak eman dezakela asetasun sensazio bat, eta zu goizerdian bi fruta ale hartzen badituzu, zure goze sensazio hori kendu egiten dela. Kentzen ez baldin bada ere pixka bat baretu egiten dela, eta agian bazkaltzeko orduan gutxiago... Hombre, bazkaldu baino lehenago fruta jaten baduzu, azkenean zerbait jasartu duzu. Hori da, eta orduan hartu dezakezu leheneko eta garen, eta gero noski ez zezula hartuko berriz ere beste fruta pare bat. Baina, bueno, frutak ematen ditun kaloriak. Eta berdin du, beste diskusio bat ere bat, hori da, batzuk erabili nahi duten, ez da gaitzakia edo arrazoia da, baraurik edo bazkaldu aurretik hartu ezkero, edo goizpartean hartu ezkero eta ez gauean, metabolismoa aktiboago dagon momentu batean hartzen dezula fruta, eta horrek hobeto digeritzen lagunduko ligukela. Hombre, sagar pare bat, edo, gaur erabiliko dituzun udare pare bat edo bi pieza fruta hartzeko metabolismo aktiboa beharrezkoa da. Hobeto digerituko da goizean, gauean baino, iruditzen zaizkit arrazoiak, eta hori dietista, bere buruari, dietista izena jarri dioten batzuk idazten dute, eta horren arabera, dietistak, zu konsulta batera bazoaz, ez dakit, nik ez duke, dietista guztiak erituzke sartu nahi zaku berean, baina dietista batzuk, baldin bazoaz bere gana, argaltzeko plan batekin demagun, edo ondo jartzeko plan batekin hasieran, eta gero argaltzera zoaz, urrengo batean etortzen bazera gauza berriren bat esan beharko dizu. Ezin dizu esan... Saldu inbar dira. Eta orduan, nik uste asmatu dituztela mito batzuk,
fruta ezin dela bazkaldu ondoren hartu, hobedala bazkaldu horretik hartu, beste batzuk inkluso esaten dute goizean hobea da eta gauean ezin dela. Nik ez ditut, entzun ditut alako mito batzuk eta ez dakit, mito... Eta demostratu, esate maiazu, gero zerbaitekin, holan, bai, jartzeiazu paperain. Nik hori da, nik ez dit ikusi inun idatzita argumentorik metabolismoaren kontu hau kenduta, ez dit ikusi inun argumentorik esateko fruta hobeda laurretik edo eta ez atzetik, batzuk debekatu egiten dute fruta postre bezala, esaten dute fruta hartu nahi baldin badezu, eta nik bai, debekatu. Osa, ordu tartean da izan barko lukela? Izan barko lukela, eta sekula ez postre bezala. Hori non entzun. Bai, debekatu, zentzu horretan, debekatu, zuk egiten zu kasu edo ez, baina dietista baten gana baldin bazoaz, pensatzen dezu, ondo egingo dizula horrek esaten dizula, eta sinisten badiozu berari, niri sinistuko didan edo ez didan bezala, baina, bueno, niri ez ezkit iruditzen eta juzko argudioak, Nik uste fruta, edozein momentutan hartut ere. Bai. Hombre, eta ero fruta hartzeko moduan dago, ez da berdina sagar bat, ero jaldre gainean, ostorean gainean jartzen badu. Baina orduan ja ez zaude sagarrarekin bakarrik, ari zera, sagar tarta bat egiten badezu, sagarraz aparte, erabili dituzu beste azukreak eta... Bueno, hemen egin duguna, hemen azkenean, alkoholak kaloria ditu. Ditu, dena, alkohola sartu du, azukrea sartu du. Orduan... Baina badaude, gomendio batzuk, postreak pixkat osasungarriagoak egiten. Bai, dudarik ez, eta diabetikoak, azukrea alik eta gutxien erabili, eta erabiltzen baldin badezu azukrea, hobe azukre, ez da nire gustokoa, baina azukre beltza erabiltzea hobea da, azukre zuria, baina zergatik, zuria findua dagolako, eta bidean galdu ditulako nutriente, ez kaloria, ez da kaloria kontua da, nutriente osasungarria asko, batzuk galdu ditulako horrek. Gero baude beste postre batzuk, frigituak erabiltzen dituztenak, torrijak eta... Bai, betu, gero, gaur, bigarrena frigitu egingo du, roskilla antzeko batzuk egin behar ditu, esurtsoak eta... Eta frigituak, olioa dauka, eta olioa, eta jendeari etzaio okurritzen, eske postre batekin harinez, ez, baina olioa izera erabiltzen, olioa, eta alik eta gutxien frigitu, eta... Eta hori ez dakit jendeak, baina beti egiten dituen postre hauek frigituta duenak, roskillak izaten diela, torrijak, letxe frita, eta... Hauetako asko labean eitea posible da. Orduan, beti zaindu nahi badugu, azkenean postreak egunero ez ditugu. Ez ditugu, etxean, nola azten da egunero bartu gaur, ezagar tarta, bihar torrijak, etxi arroz esnea, jendeak hori normalean, ez du biten, oie, noz jateitu, jatetxe batera joten gaenean, ero asteburuetan etxean, erolakoetan... Gero badago jendea oso eskuna daukana eta egiten dituna, eta ingurukoak eskertzen dituzte, baina, bueno, hiek ere neurri zartu. Eskertu gara etorri baino, gero... Bai, gomendiako hiek dira, pixka bat kaloriekin osesinatuta bizi geranez, pixka bat kalorien kopurua oroar totalean zaintzeko, azukrea erabiltzekotan gutxi eta hobe beltza zuria baino. Saioa hasi baino, no? Ez dizu Albertok erakutsi holan Inglaterran ero azkenengo aztei... Azukrearena, urtean zenbat kilo ezagin... Bueno, hori ere, azukreekin dago, kanpaina ez da, Inglaterrakoa zifra da izugarria, 8 kilo urtean personako konsumitzen omen da azukreak. Eskau, inglesak postreak azukrek pila du, hango porritx, nola dira tarta, mazapan moduko batzuk oso gozoak dira, baina dira espesoak eta izugarri trinkoa, bai. 8 kilo astokeri bada. Hemen, osasun erakundek dioten muga da 25 gramo azukre eguneko. Hori da 6 kutsarila postrekoa, kutsarila txikiak. Bai, jendeak uste dudala hori, kafiari botatzen diogun azukera, baina ez da hori. Egunean, edozein jakirekin, askok daukate azukrea. 25 gramo, hemengo konsumoa da 100 piku gramo egunean. Hemen, esaizut, gure ingurukoa, bataz beste. Egongo da gutxiago hartzen duna, eta egongo, badago jendea, nahiko kontzientziatu azukrearekin eta zaintzen dana. Beste batzuk, ez dute problemarik izan orain arte, baina azukreak luzarora badu bere problema. Freskagarrietan, jogurrak umei ematen dizi, jogurrak azukera dunak, ez da izan. Azukreak prestakin komerzialetan sartzen da askotan. Eta gero gainera guk ohitura daukagu, oitako asko gehiago gozatzeko. Orduan, azukrearen konsumoa ikaragarrikoa. Esaten dizut, 25-etik, hemengoa da,
Askoz ere gehiago. Guk hemen txorionen saiatzen gara azukre beltzakero erabiltzen, hau ainaskoa da. Eta nik egia esan etxean, gure umiak eta, dultza bakarra estia erabiltzen du, jogurrai botatzeko. Eta bestela... Estia ere azukre kantidade bezala, asko dauka. Eta gero, bueno, ja edulkoratzaileekin ez sartu naiz, edulkoratzaileak dute... edulkoratzaileak, pixka bat jendeak uste du kriston bazkari egin, eta gero kafe hartzerakoan ez nik azukrea, ez nik sakarina bezala. Bi kruasan, kafesnea sakarina. Sakarinarekin, edo, edulkoratzaileek, edulkoratzaileekin dago beste mito bat. Edulkoratzaileek daukate atzetik industriat oso potentea. Eta asko saltzen dutena. Askotan arrazoi medikoarekin, horrela sartzen. Ze azukreari kentzen baldin badiozu daukan indize glusemiko altu xamarra, Baina gero, edulkoratzaileen atzean esaten ez dana da, epe luzera, edulkoratzaileen kontsumoak eukiritzakela ondorio txarrak, eta dira, diabetes kasu gehiago, alterazio kardiobaskular gehiago, sindrome metaboliko kasu gehiago, orduan, esan ditzagun gauzak diran bezala. Eta gaina garai hauetan, azukre gabe saltzen dituzten horren beste produktokin, baina produktu horiek edulkoratzailea. Edulkoratzailea dauzkate, noski. Ez daukate azukrerik, ez daukate edo glukosarik, edo fruktosarik, edo galaktosarik, edo hori dira azukre edo laktosa, gero hitz egingo dugu esnearen inguruan laktosarekin, hori dira azukre naturala da. Baina azken finean, horiek kendu eta beste edulkoratzaile artifizial, gero, nien ez hasiko esaten minbizia sortzen dutenik, ze hor ere egontzan kanpaina bat, edulkoratzaileek minbizia, hori ez dut uste frogatua dagoenik, minbiziarena, baina Cochrane da erreferentzia bat ikerkuntza medikoan, eta Cochrane da nolabait ikerkuntza pila bat biltzen dituen, eta hortaz fiatzen dira gaur egun osasun agintariak, eta Cochranek agintzen duena errezetan bezala amisa, Cochranek bildu dituen erreferentziak dira hori, edulkoratzaileen kontsumak luzarora, trastorno handi xamarrak, diabetesa, eta aipatu ditugunak, orduan, kontu ere, diabete, eta batez ere pixkat mito hori, kriston bazkari egin, lepo jarri, ondo edan, ondo jan, eta gero, kafearen orduan ez nik... Hor kaloriak hor sakarina pixka bat. Bueno, arrazezinari, 25 minutu falta zizkio, honi ere beste horreko honi oraindik gutxi honez 40 minutu. Eta esan dako ikustuzu, hemen txuri-txuria ikusten da alde hau, buelta ematen diogu, eta pixat ilunxeagoa, jun mugitzen, eta azkenean nahiko beltza geratuko zaizkio, eta indakoan, bakizu, labana sartuko diogu, eta behin labana errez sartzen baldin bada, inda dagoela. Biak inda euskagunean, ostutzen utziko ditugu, eta ero platera montatuko. Bale. Tajan. Ostria, azukreakin edulkoran denekin ez. Bai. Gaur gauzak esplikatu, baina hori, goxo jango dugu. Bueltan gaude, eta gogotzu, eta ikusi zuen, Javier ez digute aldatu, beti bezain iztun. Eta ni xili, txintxo. Listo euskagu hemen, bilak. Bueno, pasatu da. Kontatuko dio? Ez. Esango dio etxetik egin dakarri ditugula. Ez, gizona. Ez dela ezin ginen horregon, ez digu esango? Ez. Izan ditugu egiten, esan bezala, 40 minutu izan dira hauek, gero... Oiek bai. Bing, egin digu termomisak, gehitu diogu gero azukrea, eta beste 10 minutu. Gero oskailuan pare bat ordu, eta listo. Hemen goiz guztia damagu. Eta bestaldetik, udareak berdina. Ja, behin, labana errez hartzen danean barrura, eina duela. Denak hartu du kolorea, ardoaren kolorea. Nola hartzen dene, belbeltza geratzen dira. Bueno, ez da, razio txikitsu bat ingo du. Ja, gaur, baskaldu ez du, kontatan izango baskari hon bat indu. Hori da, eta baskaldi, edo baskari, zuk egiten dituzun ditako baskari goxo bat, eta bukatzeko... Orduan udare oso, erdia jarri barko diot? Erdia jarri oso, gizuna. Erdia oso, aztio jarri. Bilon artean jateko? Bizatitan edo... Mostingo dut erdituk. Eta hola, gero ikusteko barruti nola be... Nola gelditzen da, bai. Oso ondo... Bueno, pixka barrura ino ez da sartu. Baina oso ondo zuritu duzu, aziak eta denak endu dizkiotzu. Eta hemen daukazue. Kombinazio hau, nik Ostelitz eskolan ikasi nuen. Bai, lehioan? Bai, eta egin genuen beste baten ezberdin, egin genuen almibarretan
ardo beltzean beharrean, ura eta azukrea eta limoia eta kanelan egosi udarea, eta behin egosita zegoela, arroz esne azpian, eta txokolatea urtu, eta gainetik botatzen zenion, eta izena zen, pera zelena, olako antzeko zerbait izan, baina, bueno, beste bomba bat. Bomba. Baina, hau, probatu zazu, kombinazio? Hau ez da oso bomba, Ez ari zuten... Bueno, arroz esnea. Arroz esnea, bai, baina, olako kantidadean hartuta, Nik azukrea honi bota diot, litro bat ardo bota diot gutxi gora bera, eta azukrea bota diot 130 gramo. Berez errezetan 155, baina nik uste nahikoa dela, ze hau gero murrizten juten da. Baina jendeak ulertu dezan, ezin dela kalkulatu litro bat ardok ekartzen duen kaloria, bi udarek, hemen ze ari gera jaten proportzioan, Hemen azkenean, hori askotan, galletak eta eroste, 1 gramoko eroste izan, 1 gramoko ez da izema kaloria. Ja, baina ez du normalean jaten zu porzio igual omein da, 30 gramo. Hori da, orduan, beti proportzioan ikusi behar dela. Askotan, guk esaten dugunean, alimentu hau, jaki hau oso kalorikoa da, baina segun zen proportzioan hartzen dezun ere. Badaude, jaki batzuk bezatzu baino kalorikoak eta hori da kontuan hartu behar dara. Ez dago janaririk kaloriarik ematen ez diguna, urak bakarrik ez digu kaloriarik. Eta plateneak geratzen da, bai, noski, eta gero kaloria txarrak ere badaudela, onak eta txarrak. Alkoholarenak txarrak dira, ez dute zertarako balio. Lizentzeko. Bai, kalorias bazias, kaloria gutxak, hori da. Bueno, hasi gizona. Nik ezak eta pena baten du puskatzea. Hola, pixka eta... Bai, noski. Arroz esne hartuko dugu, baina. Kombinazio mundiala irutzen zait. Bueno, eta hemen esnea dukago, arroz esnea aipatu oso, Javier. Eta gaina dago freskoa, hau udaran sartzen da, bueno, eta... Javier, esnea ninguna intzingo dugu. Bai, hasiko gera, bai. Eta izue, errezeta matero badukazue, txorienea bildua ite.eus. Hau, zingo dugu bukatu hau, ez, zigor? Bai, kontu kontari, esnea ninguren itzeiten duen bilatzea. Vale. A ber, gai izango gara, bi gizon itzein da jateko, bi gauza batera iteko. Nik uste baietz. Bai. Hasizu, venga. Esnea. Bueno, oin, mira, entrenatzaileak. Ez, dietista batekin egon nintzen nien. Gomendatu zidan, laktosa gabeko esnea. Zergatik gomendatu zizun hori? Niri berez esneak ez dit ezarriken, baina berak esaten zuen, gero digestiorako, erresagoa zalako, eta entrenatu baino lehenago hartzeko. Laktosa gabe. Nik zure kasuan ez dakit, Ez zuri ze kalte egiten dizun esneak. Ni ez dit egiten, edo ze ganadu. Guazen poliki esplikatzea zer dan laktosaren, ze askotan gehatu naiz amorru horrekin ezin esplikatu zer dan laktosaren intolerantzia famatua. Laktosa da esnearen azukrea, kanbo zuri bai. Laktosa da esnearen azukrea, bale? Bai. Eta esnea, guretzako jaki naturala denez, gu, gizaki bezala, prestatuta gaude, laktosa, esnearen azukre hori, ondo digeritzeko. Egia da, eta hori zerka egiten du laktasa izeneko enzima batek. Ez nahaztu laktosa eta laktasa. Laktosa da azukrea, esnearena, glukosa eta galaktosa, baina hori ez zaigu importa, da azukre bat naturala, ona berez. Eta gu daukagu, urdailean este mehean, daukagu enzima bat laktasa izena duena. Eta laktasak egiten du digeritu laktosa hausten du glukosa eta galaktosan, eta horiek erresago digeritzen dira, eta ez dago problemarik. Digeritzen ez danean, laktasarik ez daukagulako, eta gero ikusiko dugu intolerantziak izan litezkela modu batekoak baino gehiagokoak, batzuk sortzetikoak, kongerituak, eta badaude. Digeritzen ez danean laktasak ez duelako funtzionatu, edo laktasarik ez dagolako, laktosa osorik, normalean bi azukre simpletan banatzen den laktosa hori, este lodira pasatzen da, eta hor sortzen ditu sintoma batzuk. Eta sintoma horiek dira intolerantzia, jendeak intolerantzia deitzen dion horren sintomak. Eta dira, goragaleak, ez gorakoak, goragaleak. Jendea esaten, niak ez dit ondo zet... Pixu sensazio hori, urdaila eta sabela puztuta sentitzen duzu, gero beherakoak etortzen dira, usaitxarreko haizeak botatzen dira, horiek dira
intolerantziaren sintoma digestiboak dira gehien bat. Gorakoak ez dago gorakorik, dira goragaleak, sensazioa, gero ez dezula on digestioa. Jendea esateko, esneak gero hemen goian dugu. Ez dakit hemen, zer dara, baina jendeak hori izango litzteke laktosa intolerantziaren sintoma. Orduan, horrek esan nahi du, laktosa hartu dezu, ez dago esnean bakarrik, laktosa dago jaki askotan, esnean gehien baina jaki askotan dago laktosa. Orduan, laktosa sartu da zure urdainetik barrena, mehean ez da digeritu, laktasarik ez daukazulako, hori sortzetiko intolerantzia badaude. Bueno, proportzioan. Asko hitz egiten da, baina badirudi, euneko 17, 29, 30, ia irutik batek, ez euneko 70, esaten den bezala, eta ez heldua edo umea, ez dago zer ikusirik, umeta normalean laktasa gehiago dago, esnea dalako umearen jakirik nagusiena, eta gero egia da, genetikan evoluzioan, poliki laktasa galtzen goazela, baina ez da galdu laktasa esateko jendeak, eskeia gizakiak ez gaude prestatuak, euneko 10 arte onartuko dizut, persona horiek laktasaren falta dutela, eta orduan horiek intolerantzia dute. Intolerantzia ere izan liteke, urdaileko edo aparatu digestiboko gaixotasun badaukazulako, baina hori gaixotasunaren ondorio da, Crohn badaukazulako, eta gero beste batzutan antibiotiko gehiegi hartu dituzunean ere, antibiotikoak estetako flora aurretik ematen dute, oso ondo, hori da figura hori, eta orduan laktasarik gutxiago daukazu, eta orduan hori transitorioa, iragankorra izaten da. Antibiotikoek bere eragina egiten duten bitartean, eta gero antibiotikoen eragina poliki estetako flora bere onera etortzen da, baina, kontua da, intolerantzia hori existitzen dela. Nik ez etxango sekula ez denik existitzen. Baina hori mediku batek esan behar diz. Baina mediku batek hori zer, proba batzukin behar dia, esan nahi dut diagnostikoa importantea da, ze persona bati esaten badiozu laktosaren intolerantzia daukala, eta laktosarik gabeko eta sinisten bali badu, eta kalte egiten diolako, eta laktosarik gabeko jakiak jatera behartzen baldin badezu, pixka bat fuerte xamarra da, nik horretak esan edet, ez dudala ukatzen laktosa intolerantziarik badagoenik, badago. Demagun irutik bati eragiten diola olako gaitz batek. Baina olako gaitz bat diagnostikatu horretik, ez berzo bat izaten zu tuberkulosoa zera, ez, demostratu beharko duzu, ze horrek dakartza ondorio batzuk, tratamentu batzuk hartu behar ditu, eta diagnostikoa importantea da, mediku batek, edo, baina dietista batek, jakinaren gainean egonda, zein diran sintomak, eta zerk sortu duen, askotan, problema horiek izan ditezke beste problema digestibo batzuk, gorakoak, esan ditugun sintomak ez dira hain sintoma arraroak. Digestioa gaizki egiten ditut, beherakoak dauzkat, usaitxarreko puzkarrak eta botatzen ditut. Beti oin kuadrina plaga bat da, orduan daude ez da izemat eta olako sintomakin daude gehiena. Baina, orduan, egin behar da, bi modutara egin diteke. Edo diagnostikoa baiestatzeko, kendu laktosa, eta ikusi, horiek desagertzen diran, berriz egin behar zu probak gero ikusteko badan edo eztan, edo bestela laborategian egiten dan analisi konkretu bat, laktosaren mailak neurtu behar dira ikusteko laktosa jan ondorengo, laktosakin dauden jakia jan ondorengo analisiak igotzen dan edo jeisten dan laktosaren proportzio eta bar. Diagnostikoa egiten baldin bada, demostratzen baldin bada, probatzen baldin bada pertsona horrek intolerantzia daukala, noski, ez luke jan behar laktosa duen produkturik, edo bestela, konpondu egin beharko ditzake, tratamentuak bitakoak daude. Benetan baldin bada diagnostikoa laktosaren intolerantzia, pertsona horrek ez du jan behar, edo laktasa, falta duen enzima hori eman behar da. Eta laktasa bada osartzerik? Bai, zoritxarrez kasuntan ere industria asmatu du, eta daude pastilla batzuk, izenik ez dugu esango, baina pastilla batzuk, eta begira, haitu naiz begira ikusteko, zenik ez ditut dolako gauzak sekula erabili, baina laktasa, izen komertzialik esan gabe, laktasa pastilletan saltzen da, eta horietako pastilla dira olako pote batzuk, ez dira merkeak, garesti xamarrak dira, eta horietako pastilla batek garantizatzen du berak, 375 mililitroko esne basokada batek sortzen dituen sintomak arinduko dituela.
pensa, osea, zu batzuk laktosa intolerantzia daukazu, basoka eder bada, 300 da, litro eren bat, ondo pasatxo, olako horrek, edo horren ekibalenteak esnetan, sor ditzaken arroz esnearekin egindako kalteak, eraginko lizkitzukela olako pastilla batek, Orduan, soluzioa da, tratamentua da, edo laktosarik ez hartu, eta orduan problema desagertu da, edo bestela laktasa da guri pertsonaren gorputzak nola falta duen laktosa digeritzen duen entzima, laktasa hartu. Eta laktasa oraingoz ni dakidala pastillatan saltzen da. Orduan laktosa eko esni hartzi bolo bez. Bai, nik uste baietz. Bueno, urrengo postrera jongo gara, hau bukatuko bitartean, ekipo hori emango dugu probatzen, eta segituan, esurtxoak.